Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu zuzen baten eta plano baten arteko distantzia. Baldin badaukagu R zuzena adibidez isa berdin minus bat gehi lambda, I berdin bi ken bi lambda eta Z berdin hiru ken lambda eta pi planoa bi isa gehi I berdin lau, zuzen hori eta plano horren arteko distantzia kalkulatzeko lehenengo aztertu behar ditugu zuzenaren eta planoaren bektoreak. Kasu honetan, bektore zuzentzailea R zuzenean da lambdaren aurrean dauden koefizienteak. Hau da, bat, minus bi, minus bat. Beraz, bektore zuzentzailea R zuzenaren izango da bat, minus bi, minus bat. Eta pi planoaren bektorea, bektore nagusia ateratzen da aldagaien koefizientekin. Hau da, isaren aurrean dago bi, iren aurrean dago bat, eta zaren aurrean dago 0. Beraz, bektore nagusia izango da bi, bat, 0. Irudian ikusten da oso ondo zeintzuk diren bektore horiek. Jartzen badezute zuzena eta planoa, ikusten dezute paraleloak izateko R zuzenaren bektore zuzentzailea eta planoaren bektore nagusi hori N deitu dioguna, elkartzutak izan behar dira. N bektore hori planoarekiko beti elkartzuta delako. Beraz, paraleloak izateko zuzena eta planoa elkartzutak izan behar dira R zuzenaren bektore zuzentzailea eta N bektorea. Horregatik egin behar dugu biderketa, bien arteko biderketa. Biderketa eskalarra kasu horretan, bai? Orduan, bat minus bat bider bi bat 0, bat bider bi da bi, minus bi bider bat, eta minus bat bider 0. Bai? Azkenean ematen du bi, ken bi, gehi 0. Ematen du 0 biderketa eskalarra. Zer esan nahi du biderketa eskalarra 0 ematea? Ba, formula honetan, kosinu alfa, hau da, bi bektore osatzuten angelua izango da, biderketa eskalarra zati V-ren moduloa, bideren moduloa, baina nola biderketa eskalarra den 0, zuzenean kosinu alfa da 0. Beraz, alfa izango da 80 gradu, hau da, V eta N-ek osatzen dute 80 gradu. Eta horregatik zuzena eta planoa paraleloak izango dira. Eta paraleloak direlako horregatik erabil dezakegu formula kalkulatzeko distantzia zuzena eta planoaren artean. Beraz, zein da formula zuzen bat eta plano baten artean? Ba, puntu bat eta plano baten artean erabiltzen dena berdina. Beraz, da, A isa 0, gehi B I 0, gehi C Z 0, gehi D, absolutuan zati erro. A berbi, gehi B berbi, gehi C berbi. Bakarrik ordezkatu behar ditugu balioak. A maiuskula izango da planoaren isaren aurrean dagoen koefizientea, bi. B da iren aurrean dagoen koefizientea, bat hemen. Eta C izango da Z-aren aurrean dagoen koefizientea. Nola pi planoa ez dauka Z aldagaia izango da 0 kasu honetan. Eta D, kasu horretan izango da, D, hemen jartzen du berdin lau. Pasabarko nuke eskubira egiteko berdin 0, bai? Orduan, berez da minus lau. Bestaldera pasabar dugu, berdintzaren bestaldera pasabar dugu zenbakia, beraz, da minus lau. Eta gero daukagu isa 0, I 0 eta Z 0. Hor ordezkatu behar dugu puntu bat. Zein puntu ordezkatuko dugu? Ba, adibidez, zuzenaren edo zein puntu. Bi planoa eta zuzena paraleloak direlako, ordezkatu dezakegu zuzenaren edozein puntu. Distantzia berdinera egongo direlako puntu guzti horiek zuzenarena planotik. Orduan, guk errezena egingo duguna ordezkatuko dugu minus bat, bi, iru puntua. Bai, landari 0 emanez. Orduan, isa 0 jarriko dugu minus bat, I azpi 0 jarriko dugu bi, eta Z azpi 0 jarriko dugu iru. Beraz, bakarrik kalkuluak egingo ditugu, bi bider minus bat da minus bi, bat bider bi da bi,
0 bider iru 0 eta minus lau. Beraz, minus bi gehi bi eta minus lau da minus lau. Minus lauren absolutua da lau. Beian izendatzailean daukagu erro, a ber bi, hau da, bi ber bi, gehi b ber bi, hau da, iren aurrean bat, orduan bat ber bi, gehi c ber bi, hemen ez dago z, orduan da 0, 0 ber bi. Bi ber bi lau, bat ber bi bat, eta 0 ber bi 0. Lau gehi bat, bost, erro bost. Beraz, minus lauren absoluta esan dugu lau, orduan, beraz, geratzen da lau zati erro bost. Erro bost da 2,24, beraz, lau zati 2,24 ematen du 1,69 unitate. Eta hori izango da R eta pi, R zuzena eta pi planoaren arteko distantzia. Bale? Ba, hau da, zuzen baten eta plano baten arteko distantzia nola kalkulatzen den horri buruz jakin behar dezutena.